Otzara elektronikoa izango da proiektu barria, eta otzara elektronikoaren bitartez parrokiek eukiko dabe beste era barri bat doantzak hartzeko. Hau da, telefono mugikorraren bitartez edo bankuko txartelaren bitartez egiteko aukera egongo da. Doaintza honik seguruak dira eta erosoak, eta batezbe jente gazteak ohituta dagoena olako transazioak egiteko, ba, posibilitate barriak zabaltzen dira parroki guztientzat. Proiektua hasiko dugu parroki bitan, momentu honetan, Begoñako Basilikan eta Indautxuko Elkarmenen, eta gauza barri bat egingo duguna bebai da portatila dan moduan datorren zapatuan urtarrilaren bostean Rosko de Reyes dala eta Caritasek antolatzen dauen ekitaldian hau otzara elektronikoa Bilboko plazabarrian egongo da, jenteak gure dauenak txartela edo telefono mugikorraren bitartez euren doaintzak egiteko.